energiari buruzko debate bat egingo dugu. Nire eskuman, energia berriztagarrien alde dagoen taldea dago. Taldearen ordezkariak Lider, Arama eta Lara dira. Beste aldean, energia berriztagarriaren aurka dagoen taldea dago. Taldearen ordezkariak Inas, Eki eta Goi dira. Arama, hasi zu. Eskerrik asko Laia. Nik pertsonalki uste dut energia berriztagarriek abantaila ugari eskaintzen dituztela. Batez ere, agortezinak eta kutsadurarik gabekoak direla. Eki, zure ematen Sinergia interesgarria da, baina badaude beste helako ikuspegiak ere. Adibidez, berriztasunak merkeagoak eta eraginkorrago direla. Gaur egun. Lider, zerbait ez bezateko? Zure argudioarekin ados nago, baina energia berriztagarriak askoz gutxiago kontaminatzen du. Adibidez, eolikoa. Inas, zerbait ez bezateko? Energia berriztagarria erabiltzeko regulari ona egon behar da. Adibidez, euria badago, eolikoak eta plakak ezin dira erabili. Uste dut gaur egun eolikoak ez direla energia propio. Zarata egiten dutelako eta ez dutelako animaliak gertu bizitzen uzten. Horrez gain, faunan ere kalte handia eragiten dute. Lara, oso zirik zaude, zure ematen ez ditza. Zure argudioarekin bat noa, baina energia berriztezina asko kutsatzen du. Eta hori oso kaltegarria izan da planeta eta izaki bizonentzat. Egoi, zerbait duzu ezateko? Hori alde batera itzita, niretzat argi dago, mundu guztiak, kotxe elektrikak erabiltzen hasiko bagina, elektrolinera ugari egongo zirela. Eta elektrizitate asko erabiliko genuen. Eta hori ez da bideragarria munduarentzat. Arama, zure ematen dizutitza. Zurekin ados nago, baina planeta askoz ere gutxiago kutsatuta egongo zen. Eta kontuan hartu behar dugu izaki bizunen osasuna hobetuko zela. Oso argudio hona, Arama. Eki, zure da hitza. Egia da alde batetik natura zaindu behar dugula, baina kontuan hartu behar dugu. Gaur egun elektrizitate gabe ezin dugula ezer egin. Lehengo eguneko itxalaldia adibide ona da. Elektrizitatea ez genuen eukin eta ia ezer ezin izan ahal genuen egin. Eta kotxe elektrikoak ez zioazu. Lider, zerbait duzu ezateko? Bai. Ados nago, baina elektrizitatea kutsatu gabe lortu daitezke. Adibidez, plaka solarrekin eta eolikoekin. Egoi, zure da hitza. Ni pertsonalki uste dut energia berriztagarria, adibidez, eolikak eta plakak lur asko erabili behar dituztela, eta eolikak ekosistema aldatzen dute. Lara, zerbait duzu ezateko? Bai, baina petrolea ateratzeko lursaila behar da, eta hori gastu ekonomiko handia da. Inas, zure ematen dizutitza. Hori alde batera utzita, kotxeei buruz hitz egin nahiko genuke. Arama, zerbait duzu ezateko? Gasolinazko kotxeak portzentai handiago dute sua sartzeaz elektriko kotxeak baino. Eki, zure ematen dizutitza. Hori egia da, baina kotxe elektriko gutxiago daude eta erretxean oso zaila da itzaltzen. Hau izan da dena, espero dugu gustatu izana. Hurrengora arte...